Bueno, ba, egun eskerrik asko, ona gonbidatza gatik, jea goizean goizetik, ba, asko ikasten lehenengo bi itzartze hauetatik, asko gustatu zait, e, azpimarratuko nuke, azkenengo itzaldi hontan esan dan hori ez, ez ditugu gauzak egin behar. Sa, behar deguna benetan askotan da, elkartzea. Ta elkartze horrek ematen digu aukera, zailtasunak, gatazkak, interesak, gaizki ulertuak, horiek kudeatzeko. E, ariketa oso polita iruditza zait gaur goizekoa, ze zaintzaz, edo guk tratu honetaz, edo tratu osasuntxutaz hitz egiten dugu ez. Eta iruditza zait askotan oso desenfokatuta dauzkagula, zer dian zaintzak eta zer dian tratu hona ez. E, eta gure, gure txetik bertatik e, esaten dut hau ez. E, guen dela urte batzuk arro den gure etxean ez zeulako gatazkarik. Eta gaur da eguna esate eguna, haupa gu, eski behitu ze bronke dugun gaur. Eskerrak. Eskerrak, eski gatazka, oza, bizitzak zerbait baldin badauka eta elkarrekin egoteak zerbait baldin badauka da gatazka. Eta gatazkari bildurra galtzea uste dala e, gure erakundeek aurrera egiteko daukaten berme handiena. Eta gatazkari ba behar zen bezala harreta eskaintzea, ez da. E, gu kooperatiba txiki bat geha, e, horrek daukan guztiarekin, ona alde batetik ba, txikia izateak laguntzen dulako kudeatu alizatea e, ba, pertsona bakoitzak behar duen harretarekin. Eta ez da nion esango dugun neurri baten, ba, baliabideak ba, mugatuak dialako, ez? eta nahiko genuke ba, beste denbora eta dirua, eta ez, ba, esateko, bueno, ez da, guau, egin gola, saiartuko duguretzako denbora. Baina, bueno, hori da segurazki hemen gauden erakunde gehienen realitatea eta, eta hortik daukagunetik egitea dago kigu, ez? E, ama, ama bi urte inguru dara matzagu elkarte bezala, hasiera baten bi lagunek osatu zuten elkartea, gaur egun e, lagunek osatzen dugu lantaldea, zazpi lagun egin artean e, batzuk bazkidea gera, eta e, beste batzuk lau kasu hontan langileak, bai. Orduan, hori badan etzate esanguratua den elementu bat, ze markatzen duna da posizio desberdina. Eta beraz interes desberdinak eta eta errealitate oso desberdinak eta e, behar beharrezkoa dana azpimarra egitea hor. Egoera desberdinetan gaude interes desberdina dauzkagu. Eta beraz bakoetak bere tokitik aritu behar du, ez? Ze ez baldin badazko argi gure rolak e, etorriko dira guk estali nahi ditugun eta polipolita jarri nahi dugun estena toki hori eroringo zaigu, ez? E, bueno, gure lana tratu honak e, seksualitateen aniztasuna eta batez ere da emakumeen hartako berdintasunean e, lan egitea da. Eta uste gure lanik handiena izan dela e, barrura begira ba hori ez, e, aragitara sartzea ez, eta azaleko e, horretan ez gelditzea. E, jarduten dugu herritan, e, maila komunitarioan saiatzen gara pixkiat prozesuak bideratzen e, ba, nola egin bizitza hau denontzako bizigarriagoa ezta? Benetan bizitza duinak nola egin ditzak egun, ba, eta uste hemen zuen gandik asko daukagula ikasteko, ez? Ez, holako elkarten bitartez e, bada posible, ez? Bakardadeari aurre egitea, isolamenduari aurre egitea eta eta bar, ez? E, ze prinzipiok lagundu digute e, laguntzen ari zaizkigu behintzat, ba, ba, barruko, gure giroa zaintzen eta, eta elkarte bezala, sendotzen, ezta? E, nik esango nuke lehenengo garrantzitsuenetako bat dala e, pertsonei, harremanei eta gatazkari harreta eta denbora eskaintzea. Bai? E, gatazka aukera bezala eta, eta behar beharrezkoa dala baloratzea, ez? Eta gainera baloratzea, e, <coughs> posiblea dela gatazka euki hemen norbaitek aurreko hitzaldi baten aipatzezun, ez? E, WhatsApp taldea utzi nun, baina ni ez naiz jun. Ni ez naiz jun, ni hemen nago, ez? Ta nik uste hori dela gure e, jendartean daukagun erronka hundienetakoa eta da haserretu nahi zurekin, baina ni hemen oraindik. Ez de talde egingo, ez? Ta daukago hainbeste bildur haserretu eta harremana etengo dala eta maitasuna galduko galduko degunarena, ba pasatzen dugula bizitza osoa gordetzen, gordetzen, gordetzen eta gero, klaro, motxila hori ateratzen dugu eta kapazagera hemen harakiri bat egiteko, ez? Eta orduan, bueno, ba, eh, asiera asieratik badaukagu espazio bat eh, gure kooperatiban dala eh, emozioen kudeaketarako hilabetean behin egiten dugun goizosoko saio bat, garai batean e, barruan bertan bidera barko pertsona batek bidiratzen zuen baina gero ikusi genu hori, hori etzala etzala egokia eta benetan librea eta eraginkorra izateko ba kanpoko laguntza baten e, beharra geneukala ezta badaramatza goia ba 5 ba, bat urte edo kanpoko bidiratzaile batekin eta eta horre ere fintzen goaz ez e, fintzen goaz ba Ba, azkenean neurri baten erreferentzia e, bat bihurtzen hasten dalako eta benetan sinesgarria bihurtzen hasten dalako. E, hemen izan naiteke ni eta esan dezaket ez honekin, kokoteraino lagola honekin, nere bizipena hau dala gatazka honekiko, lan honekiko, proiektu honekiko, WhatsApp honekiko, berdintza izterrakiko, ni hola sentitzen naiz. Eta ordan, sentitzen dugunen, dano sentitzen dugunen, hemen posible da, hau dana esatea, eta hemen dikaterako gera, lehen baino indartuagoak, ni zintzoa baldin baina, ez? E, fintzen jungera baita ere, ba, e, espazio horri mandezkio gulako e, e espezifikotasunak edo zehazten jungera ez nola da baliogarria, nola izan lehike baliogarria, ez gaur egun antolatzen dugu. Tarte bat dago bazkide entzat, beste tarte bat dago langile entzat, eta langilek berain tartea daukate. Ta gero, tarte bat dago denak elkartzen gera, eta goazen espazio bat ematean nola zabete langileak, nola gaudegu zer gatazka hemen. Eta ez dago saio bat gaur egun gatazkarik ez daguna. Ez dago bat. Eta lehen zan, ua, akabo, oza, bukatu da. Ez da, ez, desegin gogera, lehen hori zan, eta guain da, bueno, eta guain dik ere, ez, bildurra daude, baina ikaragarrizko bidea egin dugu eta sendotu egite gaitu, ez? Hori, dudik gabe. E, beste klabe bat iruditza zait, e, badala emozioi tokio egitea. E, ez bakarrik emozioen bilera horretan, baizik eta edozen jardueretan nola gauden klabea da. Dez? Da, lehen e, emotikonoen kontua eta guatxan bezuen kontua, esaten zaten jo, espaldi manauz ikusten aurrez aurre, ez dakizun zer dagoen hitzoien atzetik, baina ezke aurrez da aurre egonda ere, nere gaur egun, gene gaur goizeko bilerako hori, ez daukaz zer ikusirik lantzen ari garen puntuarekin, daukaz zer ikusian, nina gola, nere amaren egoera honekin erabatkezkatuta, larrituta nagoela, eta ezke horri ez badiogu tokirik egiten, ez dezu lartuko. Eta ez du ez zertarako balioko bileran egia esaten egia hau eta ez tabaiatzen egia puntunen inguruan eta fondoan zer da ni larrituta nago, eman toki horri. Hor pasatzen da askotan, ta ni enpresa batetik hain naiz hitz egiten. Enpresa baten lehenengo da emaitzak, eraginkortasuna, ez? E, gai ordena betetzea ez dakiz zer, a mierda. Ala mierda, ez da egia, lehenengo gea ku. Lehenengo gea, hor gauden pertsonak. Gaur da eguna, pues normalean bilera oketzen aurretik rondatxo bat egiten duzu, moz gaude eta tarte bat hartu. Ez? Adios, oso, nire guztet, oso gauza, zentzilioa behar ditugula. Bakoitzak ditu, bos minutu. Bos minutu horietan inork ez dio, ez etengo, ez esaldiak bukatuko, ez e, eh, aholkurik emango, ez ez ez, ez da, zuretzako den bora. Zer muzta behar dezu, hemen egoteko, gurekin egoteko. Eta ja horrek aldatzen du goizun dinamika. Ez, ez que, azkenean zer baldin bagera emozio zaku handi bat. Ez? Orduan, e, horre sistematiko kitarte egiteak aldatzen du, aldatzaitu gauza asko. Gero, esango nuke, e, garrantzitsua dala e, pertsona bakoitzaren ezaugarriak daugarriak e, identifikatu eta baliatzea, ez? E, badaude pertsona batzuk, e, ba bizitzan konfiantza daukatenak. Nien naiz horietakoa. Nik nahiko bildurtia naiz. Eta orduan nire bildurra, ba izan eh, ba oso e, eh, arrisku iturri bat, segun zertarako, ze nire eskutan baldin balego, ba dena seguru, dena seguru, dena seguru egitagatik, ez genuke sekula ez dena riesgatuko, adibidez, baina, pos pues, virtudea ondiba daukagu, ez? Ni naiz kontuak zorrotz, kontrolatuta, ez? nire bazkideak dira hippi batzuk. Bizitza ondo di joa, lasai, ez da izir pasatzen. Kao, ni hasiera nerbiotati jartzen nintzen bera ekime. nola egin dezake nik nola konfiatzen hau Eta, azkenean, ateratzeak, ostra, e, zure personajea guaina atera, mesedez, hasi atera, na, excelio deitzen diate, ez? Eh? Naiz excelio ordal, excelio atera mesedes. Pro, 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 pro. Ya está, vale. Tokia me tendio en excel, excelio horri eta danok gaude askoz lasaiago. Nire lagun hipiak ere askoz lasaiago daude ikuste dutenean nik excel taula ateratzen dela. Ta aldi berean nik behar dut. Eh, pues nire batkidea, moto zerra, ez? Porque beak e, ez ditugu gauza gehiago egingo, nahikoa da, ez? Nik behar den moto zerra bat nire ondoan, zer, ez dela, nik jungo ez egin behar dugu hau, egin behar hau. Orduan, ostra, identifikatu gutako bakoitza zerrek moitzen du. Ostra, pos behitu, zu da suertea bizitzen diruari, ez dugu begiratu beharrik izan, eta berdin zaizu, bazorionak, baliatuko dugu hori egoera batzutan. Ez? Ta honekin lotuta ez, e, niretzat beste klabe bat, eta da, eta, bueno, neurri baten badago aurreko aurretik aipatu dituan puntutan, ez, baina, da, proiektua eta pertsonak, eta horreka negon bardo. Karo, nire estuazunetik, nire etorkizunari dioan bildurretik, nik bai edo bai enpresa. Osa, lehenengo enpresa, eta dena enpresagatik ez? Eta lehenengo proiektu eta diputazio te ditu dute, bai, bai proiektu honi no ez diogu bezat. Ta berdin da, berdina, bai, baina nekatuta igual du nekatuta gaude, porque egin bar dugu, ez dakiz. Nere bazkidek ez ateratea hasi, ez. Nola alduko diogu honi porru inda gaude. Eta abetu, mm, bizitzak eh, amar urte hauetan demostrazigu behin da berriro. Lehen etxidegunean pertsona, proiektu agarik gero, etorrez aizkio gautzak, hola, hai Eta ez ez esan proiektu honi, eta baitu denborara, tak. Ez? Baina nahiz da ez etorri, etorri behar duen hori, zentsazi hori esatea, e, lehenengo gu jarri gara. Lehenengo lehen dugu, zen muz gau dugu, ze behar dugu guk, ez ez hain da eta baina ezen diogu honi hautsi. Horrek ematen duen talde indarra, niretzada, kristona. Eh, Gero, bueno, hasieran aipatu eten klabeetako bat, ez? Ba, hori, ba, e, markatzea eta azpimarra egitea eta ahalduntzea e, bakoitzak bere tokitik egin behar dituela gauzak. Eta bazkideok egin behar ditugu gure tokitik gauzak eta langileak egin behar dituzte bere tokitik gauzak eta kolaboratzaileak egin behar dituzte bere tokitik gauzak. Eta, ez? Eta e, elkartzeko momentuak egun behar dira, berdinen artekoak oso importante iruditzen hori hori. Langileek gulbu enpresa txeki bat gea, kooperatioa txeki bat berez ez dago ordezkali sindikalik, baina guk zan dugu, orduak langileek elkartzeko, zuen aldarrik apenak egiteko, za, za, behar dugu langileak egotea antolatuak eta aziren kriston bildurra ematen dut, ez daitez dela antolatu, ez, bakoita berera, ez ez ez, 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 just kontrakoa, behar ditugu fuerte, behar ditugu beraien eskubideak eskatzen, ze horre jarriko dizkigu guripilak, jarriko dizkigu beregin interesak aurrean, eta horrek egingo du osasuntxo gure erakundea. Horren, ba hori, ba voluntariak, ba voluntarioek elkartu daitezela beraiek, baliabideak eukiditzatela, aldarrikatzeko, eskatzeko, beraien nahiak adierazteko, bere ekste behar duten gure erakundetik, eta arnaz pixkat. <laughs> bueno, gero, ba hori, ba... Uh, importantia, nik uste, konfiantza da gardentasuna praktikatzea. ez? Yes? Buka zeiratik numero guztiak biztan, zetea, hau da, gure realitatea. hainbeste irabazten dugu, hainbeste sartzen da kooperatibala, hainbeste arteatzen da ontan, zuka hainbeste... Hori dana biztan, akta guztiak, E, informazio guzti, guzti, guztia dago, nahi duna, sartzen da klik-klik, hemen dago, dena dago. Horrek bertigo ematen du, baina aldi berean da, ba, konfiantza, ez dakit, e, gertutasuna, implikazioa, Osa, laguntzen du asko ulermenean, ez ah, bale, honegatik ari zeatea, auta eta hau eta erabakitzen, Eta zuek zeatea erabakitzen zutenak, eta hori garbi dago, erabakitzen dugunak bazkideak gara. Baina, ulermen badago, empatia badago, gertutasun badago, ez? E, gero komunikazioa igual, e, gu gai desente ematen ditugu barruko e, dinamikarako. Eta garra, ze garrantzitsua dan e, kanalak, e, kanalak espazioak bere iztea, ez? Badauzkagu espazioak, badazkagu espazioak antolak eta lidagozki nola antolatuko dugu kursoan, nola antolatuko dugu iruilea beteko hau, nola antolatuko dugu ardura hauek, ez? proiektuetan e, nola antolatuko ditugu denborak, pa, pa, pa. Badaukagu beste espazio bat dala hori lehen nahi da, emozioen, emozioi emateko, ez? Badaukagu beste espazio bat, metodologiari buruz hitz egiteko. Badaukagu beste espazio bat, ba hori ez, ba kanpo harremanei buruz, irudiari buruz, horren inguruan ez egiteko. Ba daukagu aisialdiko espazio bat baita ere, ez? Nun langile guztiak elkartzen da hemen ez da laga zitze giren, hemen da zen ba, bizitzari buruz, ez? Zai elkarrekin ospatzeko urte hau egin degula, ez? E, em, eta, eta ero hori ez, konfianzarekin lotuta, bakoitzaren egutegia, bakoitzaren lanorduak, bak, hori gu gara konfiantzan. Bakoitzak baditugu talde bezala ditugu helburu batzuk eta helburu hauek lortzea dan ardura da. Baina gero, zuk zure gutegi daukazu, zu moldatzen zara. Zuri ondo datorkizun bestela, beste inori kalterik eragiten ez diosun bitartean, ez? Horrek magutasun horrek, ba, hondilla asko aportatzen dio langileari ere, ez? Eh, aukera sortzea, beste gauza interesgarri bat niretzat, ba, em, kooperatibatik bertatik aukerak ematea, jo, norberaren e, desirak kooperatiban bertan gauzatzeko, ez? Seguretzat, guk langileak aukeratu ditugunean, aukeratu ditugu, ostara, pertsona hori harra da. Pertsona honek enkajatzen duen behen, ez? Eta bidean ikusten goaz, hau, ba, ze den pertsona hori hemen eukitzea. Bale, goazen, zuk zena ez du egin kooperatiba honetan. Eskenei antzarkiek gara, ah, oso ondo, eta zenaiko zenuk egin, jo, monologo bat, ez? eta hortik garatu dugu proiektu bat, eta ez dakizera, jo, pertsonalitza sentitzea, ostra, nik hemen amesten dedanak tokia du hemen. Eh, Eta gero, ba, bueno, formakuntzaren atala lehen ere aipatu da, ez? baina zer garrantzitsua den, formatzeko denbora eta baliabideak eskaintzea. Ez? Eta zentzu hortan, igual, ba, norabide desberdinak markatzea. Ez? E, de egiten dugun gauza bada barne formakuntza, kanpoko norbait ekarri, baina lantaldera eta lantaldean bertan ba, gauzak ez tabai datu, Beste alde batetik gure arteko formakuntza, eta hori iritzet oso tresna e, potentea dela, ez? Ba, nik zer daukat erakusteko, nik egin dudanetik, nik praktikatu aurten, nik eukidituan proiektuetatik zeikasi ez, zer nahi kontatu. Eta horrek asko ase du. Eta gero baiter, kanpo formakuntza hori, diruz laguntzea, denboraz laguntzea, ez, bultzatzea, ostra, erra da, zu, zure ase betetzea, zure aziera, ba, gure kooperatiban barruan, ez? eta bukatze aldera, ez dakit nola nahi joan, bale. Okay. E, bukatze aldera, hoxe, igual azpi marratuko nuke, ba, erronkak diala betikoa, nola, e, nola mantendu arraia edo nola jarri muga, ba, exigentziari, zenbat exigentzia daukagun, Ez, ondo inberditugu gauzak, e, arrakazta eukibar dugu, e, urtea ez dakiztarekin bukatu bat pozik egon behar dugu. <laughs> Lehenengo gauza da, benetan pozik egon behar dugu. Egon behar dugu, pozik egon talde izateagatik. Ez? Eta horrei zenbat kostatzen da, zaigun gauden gizartean gaudelako, horri e, lentasuna ematea. Eta benetan klabea nik uste hori dala. E, hortan, ba, ze zaila dan, ba, denborak ateratzea. Eta uste, lentasunak jarri behar ditugula, nola bide horretan, ez? Lehenengo eta lehenen gogu izan gaitezen, zer egin behar dugu. Eta denbora horiek sakratua dira eta ezin ditugu proiektu bat egatik sakrifikatu, ez? E, erronka bat baita ere da pixkat, ba, jarraitzea ikertzen, jarraitzea galdetzen, jarraitzea begiratzen inguruan, zezorionez gero eta ezagutza gehiago daude, barruko antolamendua erresten dutenak, ez? Ba, sistemikoa izan lekena, e, prozesuen edo, bueno, mila modu egon litezke li edo mila ezagutza zehatz egon daitezke, e, pertsonen eskutik ere etorri daitezkenak eta oso lagungarriak zaizkigunak, ba, benetan altxorra zaintzen da, altxorra lantaldea gea, beti. Eta, hoxe, nire aldeatik. Zuei.